Kaixo lagun, Arrasateko ta hori buruzko zalantzak argitzen saiatuko naiz. Gogoratu, asteburu eta jaiegunetan ez dagoela ta horik. Larunbat, igande eta jaiegunetan zerbitzua ez da abian egongo, beraz, ez duzu zertan tiketa atera behar ia gune guztietan aparkatzeko. Hori bai, gogoratu, tao gorri urdinean, astean zehar eta larunbat goizetan, naiz eta doako aparkalekoa izan, tiketa atera behar duzula. Igande, jaiegun eta larunbat arratsaldeetan lasai ibili. Ondo izan!